Bueno, daki zuenez, berriki jakin izan dugu, eh, hogeita magos bi, eh, magos barra sumarioaren epaiaren argipena eman dela, eta beraz, eh, sumario horren eh, baitan zigortuak izan du diren eh, sortzi pertsona eh, oiek, atzokoan ezagutu eh, izan genuen, eh, bueno, ba, inabilitazioa jaso egin dute, kargo publikurako, eta baita, haute eh, aute eskundeetan aurkeztu eh, ahal eh, izateko ere. Beste gehiagikeri berri bat, esaneko genuke, e, gehiagikeri bat gehitu egiten dena, hogeita mabost 0 bi epaiaren ba, literalitateak suposatzen duen horretara, gogoratu behar dugu epai horren ondorioz egun eta zazpi e, erriko taberna e, itxiko e, direla, eta beraz, lehenik eta behin esan nahi dugu berri horrez agutzen ari garen e, berri honek e, suposatzen e, duela, hain zuzen e, gehiagikeri itxela, Oinarririk ez daukana eta berriro ere maigainan e, jartzen duena giza eskubideen bortsaketa, eskubide zibil eta e, politikoen e, urradura urradura nabarmena. Horrekin batera esan nahi dugu gure ustez momentu honetan estatu espainolak e, arazo larria daukala. Arazo larria dauka, hain zuzen eskaintza demokratikorik e, ez daukalako Ez dauka inengo konponbide eskaintzarik ez e, Katalanentzat ez dauka inengo konponbide eskaintzarik konponbide demokratiko eskaintzarik Euskaldunontzat eta eta beraz e, konponbidetarako eskaintzarik ez daukan estatu batek arazo larriak dauzkala esan beharra dago gure e, gure ustetan. Estaduak daukan errezeta bakarra da beldurrarena, mehatxuarena, Eta beraz, eh, esango genuke, ba, eskaintza beldurrean eta etengabeko mehatxuan oinarritzen duen eh, estadu batek, zilegitasunik, zilegitasun demokratikorik ez daukala estadu horretako herritarren eh, artean. Hori guretzako oso nabarmena da. Eta eh, Konstituzio Espainiarraren eun da berroita artikuluaren aplikazioarekin gabe, mehatxuan ari den estatu batek bere burua, bere burua inabilitatu egiten duela eh, demokratikoki, kasu honetan Euskaldunen aurrean eta baita Katalanen eh, aurrean ere. Esan nahi dugu baita ere, epaiak epai, Giza eskubideen urraketak edozein direla ere, makroipaiketak e, e zela, izan ere badatoz e, kurtso politiko berriarekin batera etorriko dira pare bat e, e behintzat, e, guk aurrera jarraitzeko asmoa daukagula salbu espenezko legedi eta neurri guztiak desagertu arte. Eta horretarako, funtseskoak izango dira, orain arte izan du diren bezala, e, etengabeko mobilizazio soziala, etengabeko elkartasuna, eta jakina ba gizarte zibil antolatuaren eta baita ere instituzioen parte hartzea eta konpromisoa ere. Hori da e, sortuk daukan ezkera bertzale osoak daukan konpromisoa eta gaur e, onera hurbildu garenok ba egin nahi duguna.